Gabriel Aresti euskarari erabat eman bizi izan zen. Euskararen luze zabal guztiak bere baitan atxikitzeko eta bere baitarik eskaintzeko grinak, hizkuntza eta literatura arloetan esparru ugari, esparru asko lantzera bultzatu zuen. Hainbesteraino bultzatu ere, ezen zaila baita jorratu gabeko arlorik aurkitzea. Ondare opaleo hori da, hain zuzen ere, ia sortu genuen Gabriel Aresti kultura elkarteak babestu eta zabaldu nahi duena. Bilbotar idazleak euskal kulturaren baratzean piztutako kriseiluak denboraren poderioz amatatu beharrean, geroan ere argi egiten segidezan. Aurrera baino lehen, esan dezagun bidena bar, Gabriel Aresti kultura elkartea, idazlearen beraren zenideek eta zenbadara elkarteak osatzen dugula, irabaz asmorik gabeko elkartea dela, eta bere ikizun behinenen artean honako hauek dituela. Batetik, idazlearen beraren obra zainkatzea eta antolatzea, hori batetik, eta bestetik, haren idazlanak osorik nahizatika berrargitaratzea gaur honetan egiten ari garen bezala. Ildo beretik, elkartearen estatutuek beren aipatzen dute guztiz irekia dagoela elkartea, helburu horiekin bat datozkeen normanako elkarte eta erakundeekin elkarlanean aritzeko. Beti ere, Gabrielen euskalduntasuna eta haren konpromisoa justizia sozialarekiko azpimarratzeko eta garatzeko asmoz. Aipagai darabilgun elkarlan horren erakusgarri eta adierazgarri, Euskaltzaindiak eta Gabriel Aresti kultura elkarteak halako lankidetza esparrurako hitzarmen bat sinatu dute, gauza horiek aurrera emateko. Hain zuzen ere, orain aurkezten behar dugun liburuaren berrargitalpena, lankidetza hitzarmen horren aurreneko emaitza dugu. Gure iritzian, gainera ezin genezaken abiaburu eta euskarri hoberik eta iruditzen zaigulako benetan argi eta herri liburuak ezin ederkiago biltzen dituela bere horrietan Gabriel Arestiren obraren funtsa eta gainera autorren irudi baten karietara datorrelako. Izan ere, bai baitira, esana dagoenez, 50 urte liburua lehenbizikoz estreinakoz argitara emantzela. Arginak harria bezala lantzen zuen Gabrielek poesia. Lehenik, bere mailuaz, dena puskatuz eta berrenduz gizartearen politikan. Eta gero, bere lumaz, dena maitekiro zizelkatuz eta montatuz utopiaren eraikuntzan. Beraz, esan genezake, akademiak eta bere izena hartu duen elkarteak sinatutako hitzarmenari esker, Gabriel Aresti Euskaltzaindia itzuli dela. Beti bere sentitu zuen eta berak hainbesteran egin zuen etxera alegia. Eta ez da edonola itzuli. Berak euskararen eta euskal kulturaren langintza zoragarrian bidaide izango dituzken euskaltzain eta idazle lagunen eskutik, baizik. Honelako abegi ona ikusita, Gabriel Aresti kultura elkarteak zinez eta bihotzez eman nahi dizkie bere eskerrik zintzoenak Euskaltzaindiari, une oro bere lankidetza eskuzabala eskaintzeagatik, Bizkaiko Foru Aldundiari, Bilboko Udalari eta BBK Fundazioari argitaratpen hau babesteagatik, eta liburuan parte hartu duzuen euskaltzain eta idazle guztiei, beren artikuluen bidez liburua aberasteagatik, eta bat haien bidez Gabriel Arestiren obra iraganetik etorkizunerantz eramaten laguntzeagatik. Bukatzeko, pentsa dezagun, bera hemen badego, Gabriel bukartean dago, hemen badego, Gabriel etxean eta etxekoen artean sentituko litzateke, eta bere obra hau berrargitaratzera eta berraztertzera goazen honetan, berak, seguru asko, kopa altzatu guzti hori eskerrak eman eta topa egingo luke euskerak bizi gaitu eta bizi beti oseiki. Eskerrak.